abiatuta, goiatz poliki-poliki fakturak ekartzen duzkun termino bakoitzan gainean, begiratzen zer dan, eta gehien bat, nola optimizatu edo nola euki alditzugun kontratu duinak. Orduan, ez dauketzuenok faktura, entzun, edo gure bozue apuntiak hartu, edo karte zuen zalantzak argituko dugu, eta gainontzekuak joango gara esan moduan, poliki-poliki fakturan sartzen, bai. Orduan, hasi baino lehen hau, ez dakitanok ezagutzen gaitxu zuen, zer dan Goiener eta igual zer ez dan Goiener, orduan, hasiko nasena da, hori kooperatibaren aurkezpen nolago xume bat iten, eta hori kokatzen dut, hori zen Goiener dela kooperatiba bat, kooperatiba energetiko bat, irabazi asmori gabekua, eta Goienerrek iten dauena da, energia sortu eta energia hau merkaturatu, bale? Kokatzen gara EAN eta Nafarroan, hau da, Euskal Herriko hartzen dugu 4 probintziak, eta azkenian gure duguna bultzatu energia berriztagarrien sorkuntza eta hauen kontsumoa. Orduan, guk sortzen dugun euneko energia hau berriztagarria da, atzaldeon, eta hori, Goienerreko bazkideak sortzen dugun energia hau kontsumitzen daue. Egia da gaur egun, Goienerren, aipatu dut zuen 4 probintzietan, garela 16.000 bazkide gutxi gora bera eta 20.000 tikora kontratu kudeatzen ditugula, eta sortzen dugun energia gaur egun euneko 5-6 da, ondiokan merkatuaren oso dependiente gara. Bere momentuan, zergatik sortzen da Goiener, eta kokatzen dagoen dela 10 urte gutxi gora bera. Euskal Herrian bueltan, egungo merkatu elektrikoak arduratzen sotzien hainbat pertsona hasi ziren elkartzen Goierrin momentu haretan, eta hausnartzen gaur eguneko merkatu elektrikoak zer suposatzen duzkun da, noi, ezta? Eta esan zagoen, badaukogu gaitasuna energia hau sortu eta energia hau Euskal Herrian merkaturatzeko. Eta proiektua sortu zen, bale? Orduan, hainbat puntutxotan laburtzotena da, gaur egungo merkatuak ze kualidade dauken eta Goienerrek pixkat norantza eraman gure dauen, egoera. Orduan, badakigu gaur egun daukogun kontsumo eredua ez dela bape jasangarrixa, gainera kontsumiruten dugun energia portzentajea handi bat erregai fosiletatik dator, eta horrek kristoneko inpaktua daukela gure inguru giroan. Gaur egun jau ez da danok dakigun zeu zer da, ez da. Orduan, guk energia hori sortzen badugu eta modu berriztagarrietan, azkenean gure dugu eraman gure kontsumoa inpaktu positibo batera, ez da. Aipatu moduan oso menpekua gara, Euskal Herriko datuei dagokionez gutxi gora bera, euneko 7ko energia sortzen dugu, kontsumitzen dugunaz, eta honek esan gura du, gainontzeko guztia kanpotik datorrela. Asko, Espainian eratorri berriztagarrietatik sortzen da, baina dependentzia handixena petrolearekiko daukogu, gure garraio eta sobretodo behar termikoak asetzeko. Eta kasu horretan munduko beste leku batzuetatik datorrez. Eta horrek, azkenean sortzen dauen pobrezia energetikoa hemen bizi dugu, askotan gaur eguneko energiaren prezioa oso garestixa dalako, baina gainera kanpora, gure kontsumo diturako lakuak dieselako, kanpoan sortzen dugun inpaktua brutala da, ez? Danok dakigu gertu daukogun Ukrania adibidez, ez? Baina holan Goiatz urte pilo bat. Gainera energia da eskubide, ondare basiko bada, danok eskubidea daukogu energiarekiko akzesu eukitzeko, eta ez da eskubide moduan uztartzen, ez? Egatik, alde batetik, gaur eguneko energiaren prezioa familia askontzat ez dalako aksesiblia, eta gainera modelu energetikoan edo merkatu energetikoan, kasu honetan Espainian, gobernatzen daubien enpresen intentzinuak da irabaziak lortzia. Eta horrek azkenien eramaten duzkuna da, eredu batena, espekulazioz, bete eta orduan, egin baten Goiener sortzen den momentuan, helburu hori heldu gure jako, eta horregatik ematen jako, izaera kooperatiba. Azkenien bazkideok daukogulako gure botoaren bitartez erabakiak hartzeko aukera. Eta modu horretan, azkenean kontrola da jabetza gure eskuetan dauelako. Eta ulertzen dugulako energia eskubide bat dela. Eta horregatik emute jako hori irabazi asmori gabeko izaera, gutxi gora bera.
Eta, gaurko hitzaldian, azalduko duguna da, peninsulan nola dauen antolatuta merkatu elektrikoa, gutxi gora bera kokatzeko gure fakturak nun kokatzen direzen, joango gara sartzen gutxinaka faktura elektrikoan, bonus soziala, pobrezia energetikoan bueltan bebai, pintzelada batzuk emango ditugu, norbaitek identifikatzen badau, berak akzesu daukela nolan einaldauen tramite hori, eta itxiko dugu hori kontsumo arduratsuko pintzelada batzukin bebai. Orduan, nola dau egituratuta merkatu elektrikoa Iberiar peninsulan, ez da bakarrik Espainian, Portugalen bezartzen da bai. 4 bloketan. Eta gobernuak, kasu honetan Espainian, liberalizauta esaten dugunean da, edo nor sartu aldala bertan sortzaile izatera adibidez, edo merkaturatzaile izatera, edo nor daukela akzesua, DSB, sorkuntza eta merkaturatzea. Erdiko biak, kontxa salduko gula zertan bakoitza, arautuak diez, hau da, monopolioaren eskuetan dauz. Orduan, lehen izango litzake sorkuntza, dala, energia sortzen dugu, edozein eratorritako teknologietatik, eta hemen dauz, eratorri ezberriztagarriak, fosilak eta danak, bai? Orduan, energia hori sortzen dugunetik, gure etxebizitzetara heltzen den arte, pasatzen dau transito bat, bai? Orduan, guk sortzen badugu energia hori garraiatzen da, tentsio alduko kableen bitartez, bai? Hau red elektrika espainolan eskuetan dau, SA bat da, irabazi asmodun enpresa bada, eta egiten dauena da horren kudeaketa. Energia doia, red de alta tensión esaten den horretatik, transformazio gune batera arte, nolabait esateko, arrasaten eukiko gauena, eroski onduan, berdolako espazio bat. Hor bilakatzen da, baja tensión esaten dana, eta horrek egiten dauena da, sarearen bitartez, argindarrakarri gure etxera. Kasu honetan banaketa, esan moduan, arautua da, eta Espainian dau 8 enpresen eskuetan. Nafarroan eta Euskadin, Iberdrolan eskuetan dau. Kasuan kasu, bere momentuan hainbat udalerrik ez zaubien saldu banaketa, hau da gure herrietako sarea, eta, badibidez, Oñatik, Gatzak, Aramaixok, Tolosak, euren udal sarea daukie. Euren kasuetan faktura elektrikoan ez daue ordaintzen peaje bat kasu negatik, lokala dalako, bai, gainontzeko danok, Iberdrolan eskuetan gauz. Eta gero egongo litzake merkaturatzea, dala la komerzializadora, bai. Dala, guretako hemen gauzen bakoitzak, entzat hornidura puntu bat badaukogu, eukiko dugu kontratu bat, enpresa batekin, iten dauena, ni kontsumitzen duten energia, fakturau. Jazta. Kasu honetan, goiener kokatzen da, sorkuntzan, esan dugu moduan, guk energia sortzen dugulako, kasu honetan sortzen dugu, daukogun proiektuak die fotovoltaikoak eta hidraulikoak, eta gero kokatzen gara merkaturatzean. Guk iten dugulako, energia hau fakturatu. Hemen egongo da, seguramente, anistasuna, merkaturatzaile desberdinetan gauz, eta gero merkaturatzailea jartzen dagoena da, baldintzak azkenean, ni merkaturatzaile moduen, noie merkatu elektrikoa eta energia erosten dut. Aldala eratorri, X teknologietatik, eta nik horregatik pago egiten dut. Orduen beti izaten dugu, esku hartze zuzen bat euki aldogula, gure merkaturatzailea hautatzerako orduan, azkenean ze energia nabien fomentatzen sortzen, eta gaur egun energia berriztagarria 100% merkaturatzen dabien merkaturatzaile asko dauz. Iberdrolak dauko bat propioa, energia berriztagarria bakarrik merkaturatzen dauena. Orduan, beti izaten dugu, gero eta pertsona gehiago erabaki honetara bagoiaz, obligatzen dugula azkenean merkatutik energia fosilak entzera. Mutxo gora bera, hau da saldu gure nagoena. Lehen aipatu dutzueten, hasta hemen sartuko gara banaketara, hemen agertzen da, distribuzion. Orduan, ikusteko, nolan dauen banatuta pastela Espainian, base enpresak iten da bien. Orduan, Galizia inguruan eta dauz Fenosa, esan duguna Euskal Herrian eta Leonen eta guztia berdea izango litzake Iberdrola, baina behitu, azkenien 5 enpresan eskuetan gelditzen dela sarea. Eta ja gutxinaka goiat sartzen fakturara, eta gainera urte neukidogun urte borati honetan,
telekomunikazioak be asko ez dabe lagundu, asaltzen, merkatu elektrikoa, faktura, presioa gora, presioa bera, pasaua regulado, pasaua libre, orduan zaitu gara apur bat jarri da bien desordena ordenatzen, bale? Orduan, hau gabitz esaten argindarraren kasuan, ez gabitz gasana berdetan, bale? Gasa bukaeran komentatuko dugu, kasu honetan gabitz argindar fakturak. Merkaturatzaileetan daukoguna da bi aukera Espainian. Alde batetik egongo litzake merkatu libreko merkaturatzaileak eta gero egongo litzake araututako merkatuko merkaturatzaileak. Bale, diesela 8 bakarrik, bale, hemendik hasiko na 8 merkaturatzaile bakarrik. Araututako merkatuak esan gure dau, gobernua jartzen dagoela kondizinuak merkaturatzaile honeik presioak esartzeko. Bale, orduan beti esaten dugu. Bat dadoia topatzera merkaturatzaile merkeena, izango litzake araututako merkatu bat. Osa, deitza jakola komerzializadora de último recurso. Bai? Gainontzeko guztiak gara, goien erbarne, merkatu libreko merkaturatzaileak. Honek esan gure dau, enpresak berak esartzen dauela kilobatioaren presioa. Kasu honetan esan dugu moduan, gobernuak esartzen dau, kasu honetan merkaturatzaileak esartzen dau. Eta pobrezia energetikoan dauzen pertsonak, bonus sozialara akzediru gure badaue, derrigorrez egon bidiez araututako merkaturatzaile baten. Holan existitzen dauelako gobernuak. Karo, kasu honetan, 8 merkaturatzaileen eskuetan dau, eurak erabakitzen dabeelako, nori eman bebai botere hau, ez? Eta, gainontzeko guztiak, librean gauz. Eta orduan, hori izango litzake lehenengo eta behin jakin behar dozuena zuen etxeko fakturetan, nun zauzien, ez? Askotan, ez dakigu nun gauzen, bez? Ez dakigu gazen librean, merkatu, arautuan, eta bat edo bestian egonda gure kondizinuak diez totalmente desberdinak. Hemen aipintzen dut, merkatu erregulatuko merkaturatzaileak zeintzuk diezen. Eta ezagunena izango litzake último recurso, Iberdrolana. Sin más, aguro pasauko dut. Bale, eta ja joango gara sartzen, gure etxeko fakturan elektrikuak dauken termino desberdinetan, bale? Eingo dut, azalpen guztia goienerreko faktura baden oinarrituta, orduan. Hemen egoten bada norbait goienerreko eredua daukena, igual, pixkat erreza goingo jako kokatzia, eta bestatzuk ukiko zuen beste merkaturatzaile batzuena. Pasatzen dana da, merkaturatzaile batzuk informazioaren trataera oso komplikau biten dabilela. Orduan, fango gara poliki, eta apartatu bakoitzian, hemen fakturak eta dauketzuena, galderak edo sortzen jatzue, ez baduzu informazio konkreturen bat topatzen, topatzen dugu, bai. Hau, pasatzen da batzutan. Bale. Orduan, ikusiko duguna, edo eskuhartze zuzenena, gure fakturetan ematen da, ze potentzia daukogun kontratatuta, oza, potentziaren terminoan jarriko dugu begirada, energiaren ian, eta gero, aurtengo urtean, eukidogun urte boratil honetan, gehitzen joan diezen hainbat terminotan. El famoso gasaren doikuntza euskeraz, el ajuste de gas, dedu jakona, asalduko dugu pixkat zer dan, gehitu duzkoen bono sozialaren finantziazio terminoa zer dan, eta gero, askotan eukitzen dugula kontratatuta hainbat zerbitzu gure fakturetan ez direzenak beharrezkoak eta horrek be garestitzen dugu gure fakturak. Horrek nola identifikatu ingo dugu, bai. Orduan, lehenengo puntua edo lehenengo zati izango litzake gure faktura elektrikoak jasotzen dau fakturazio edo kontratuaren titulararen datuak. Hemen jasotzen da, zeren izenian dauen faktura, gure kupsaren zenbakia zein dan, hau da gure fakturaren DNI zenbakia zein dan. Bai jasotzen da, ze kontratu edo ze potentzia daukogun kontratatuta labur, etc. Sin más. Bale. Eta ja joango gara sartzen poliki-poliki potentzian, bale? Orduan, potentzia. Zer da? Bada termino fijo bat, bale? Gure fakturetan guk kontratatuta daukogun potentziaren arabera ordainduko dugu hilabetero presio bat. Honek ez da aldakorra, ez da nik dependezen bat kontsumiruten duten horren arabera ordaintzen dut, ez. Da, nire kontratuaren arabera ordaintzen duten zerbait. Horregatik esaten dugu oso importantia dela eukitzia potentzia ondo kontratauta edo behar dugun potentzia ondo identifikauta. Ze gero eta potentzia gehiago euki, oza, kilobatiotan neurtzen da potentzia, bai? Gero eta kilobatio potentzia gehiago kontratauta euki, gehiago ordaintzen dugu.
bale? Orduan bete esaten dugu, fakturak duindu edo aurreztu gure badugu, hau ondo egon bidala ajustauta, bale? Bale, ontsa joango gara sartzen. Hori, suposatzot ontsa mongotzut dela horri erantzuna. Ze, oindala gutxi gora bera urte batetik aldatu zen Espainian legia, eta potentziaren, bueno, lehen zaukogun franja bat esaten dana. Oin daukogu bi. Horregatik egiko duzu P bat eta P bi. Danok egiko dugu gure fakturetan holan jartzen da. P1 y P2, eta bien arteko desberdintasuna da orduak. Bale? Zer esan gure dago horrek. Hau da merkaturatzaile guztietan, bai? Nik hemen ekarriot goien arreko presioak. Merkaturatzaile bakoitzak dauko beria, baina antzerakoak izaten diez. Bale, segatik, potentzia eramaten dalako, merkaturatzaileak ez da honekin irabazten. Hau da, distribuidoran kontua, hemengo guztiok Iberdrolai ordaintzen gauz. Horregatik, gainera bai, gero eta hobeto eukia justauta gutxiago oparitzen dugu. Orduan, P bat da potentzia garestiena, segatik, hemen ikusten duzuen moduan, lan egunetan, hau da, astelenetik ostiralera, goizeko 8 eta gabeko 12 arte, egongo garelako ordaintzen, kilobatio urte 27 euro, bai? Gero hau gure fakturetan beste, azkenen zentimotara pasatzen da, baina golan erakusten da, eta orduan, hori da, eta P2 izango litzakela, merkiena izango litzake gabez eta jaiegunetan. Hau segatik aldatzen da, baten datorrelako kotxe elektrikoa. Eta, azkenen kontzumbiluteko, pixkat, era berri bat datorrelako. Goien erretik beti esaten duguna da, etxe bizitza kontzumo, ohiko kontzumo daukon etxe bizitza baten, P bat eta P2 berdinak izan bidiezela. Eukitzen duguna, euki behar dugula kontratauta berdina bietan, segatik. Azkenian, lan egunetan eta asteburuetan gure etxeko ohiturak berdinak dieselako. Eta, horrek esan gure dau, fangonaz pixka eta saltzera potentzia zer dan. Ni eukitzen badut kontratutan nire etxean, 3 kilobatio dela, ma o meno etxe baten kontratatzen dana, da zenbat gailu jarri aldot batera. Azkenian, nik 3 kilobatio eukitzen bot kontratuta, entxufau aldot gailuak 3 arte, eta 3 pasatzen manaz, salta bingo duzta argin jarrak, bai? Orduan, komentu gure nauen, azkenean lan egunetan, edo jaiegunetan, edo asteburuetan, behar duguna berdina izaten da, inkluso asteburuetan etxien igual, ordu gehiago egoten garenean, gehiago behar izaten dugula, bai? Orduan, P bata euki behar dugu oso ondo ajustauta behar duguna ordaintzeko, eta P2ak daukun presioagatik, berdina. Etxe bizitzen dena eukitzen badugu kotxe elektrikuak, edo adibidez berogailuak eukitzen baditzugu akumulatzaileak diesela gabezkargau egun ez botatzeko, honein dako kriston bentaja da segatik. Azkenean, zu kotxe elektriko batek behar dau kriston potentzia, esan egot, kotxe elektriko bat gabez egoteko kargatzen, ni kontratau beharko noen, imaginau, 9 kilobatio potentzia. Egongo da ordaintzen 9 biderrau, dala oso merke termino fijuan. Egon beharko, eta euki behar lehengo, egon dela urte bat baino lehenauko ereduan, zaukogu lakarri potentzia franja bat, egon behar balitzake ordaintzen 9 biderrogeta 7, ez litzake izango jasangarria ordaindu beharko leukela kotxe elektriko bat kargatzi harren, bai? Dator pixkat era berrira adaptatzeko. Tornek eramaten duzkuna da azkenean bai, guk gero eta responsabiliagoak izatia gure kontzumo ituretan. Kotxe elektriko bat gure badozu karga gaur egun garestia dan orduetan, seguramente ezingo duzu ordaindu. Eta horretarako sortu da, bai? Orduan, zuen kasuetan ez baukotzuek kotxe elektrikorik, ez gabez erabiltzen duzue, termuak, edukitzen duzue plakako, gauza pixkat, komplejoak merezi dagoela igual faktura konkretuak begiratzi ikusteko zehar behar duzuen, berdina euki behar duzue kontratu da. Berdin hori ondo ajustauta. Ma o meno? Eukiko zu energia terminoan hiru. Hau da potentzia. Bai. Hori da. Hori da.
Bai. Hori, oin aurratxu energiara goiatzen nien ikusiko dugu. Gero etxu hau. Lehenengo hori ulertzia, potentzia haue badaukela bere franja. Horren hemen zauziono, hori, lehenengo eta behin begiratu behar dozuena da, zelan dauketzuen hau kontratauta, eta, oin aurratxu hau goiatzela, azalduko dutzuet gure fakturak ematen duzkula informazio bat ondo adaptatzeko, eta gainera danok daukogula eskubidea, danok badakigu etxein daukogula kontadore inteligente bat. Kontadore inteligente horren informazio guztia daukogu interneten. Eta oso errez sartzen gara bertara eta informazio pilo bat ekartzen duzku. Ikusiko dugu zelan sartzen den eta ze informazio ekartzen dauen. Eta azkenen jabetzatik erabakiak hartu aldugu, ez? Orduen, aurrezteko hainbat neurri potentzia terminoi dagokizonez, bai? Orduen, esaten dauena da, gure etxeetako argixak inoiz ez baduzkuin salto, seguramente eukiko dugu potentzia jeisteko aukera. Eukiko dugu pixkat altu edo, omeno hortzen, orduen, 0,1 jeitxita B aurrezten gauz. Orduen horixe, beti eukitzia ajustauta behar dugunera. Hemen ipini dut ze presio daukon potentzia jeistiak, bai? Potentzial dugu jeitxi esan dutzueten moduan. Normalien, kilobatiatoan eurtzen da, nik etxien daukot kontratauta, 3 kilobatio. Nik aldot jeitxi, 2,9, 2,8, 2,6, gure duten arte, 0,1 erutza. Igo edo jeitxi, bai? Orduen, jeitxiera jeizten dutela, balio dau 11 euro gutxi gora bera, jeitxierak. Hori bai. Behin jeizten dutela, ondo hartu erabakia, ze igotziak kriston kostua dauko. Kilobatio bakoitzeko, 60 euroko baratzen duzku Iberdrolak, berrio potentzia hori ajustatzeko, bai, orduen, bai. Hau urtien behin aldozu aldaketa hau, potentzia igo do jeitxi, urtien behin inaldozu, imaginau, bajatzen dozu eta ator urten biozu gehi hau, erosin arrazoien gatik. Kilobatio bakoitzeko, gure badozu bitik laura igo, izango litzake 60 bider bi. Kostu hori dauko, bai. Eta gaur egun, gure faktura danetan, eskaintzen dau informazio bat, ni bakidu enerreko kasu honun jartzen dauen, baina nik uste faktura guztietan agertuko jatzue ze potentzia maksimo eukidozuen hilabetietan. Hortik egongo da informazio hori potentzia terminuan edo xehetasunetan edo nunbaiten agertzen da. Eta horri piniko dutzu, cuánto de potencia tienes contratada y cuánto necesitas. Orduen, hor badauketzu egia datu bat, konturatzeko ondo ajustauta dauketzuen edo ez. Bale, zer... Horre agertuko jatzu, P bat ze daukotzun kontratauta eta zer erabili dozu, eta ze daukotzu kontratautazuk. Zure kasuan, sobrekoste bat duki dozula, esan gure dozu. Bai? Bale, gero ikusiko dugu, ontsa erakutziko dut zure kasuan, zalantza hori sortutaz, ze tresna eskaintzen duzkun gure kontagailuak, ikusteko más o menos zelan begiratu aldogun hori. Bai, bale, eta mesartzen az. Eta gero ipintzen duguna, ez? Jaizten dugun kilobatio bakoitzeko, gutxi gora bera, 40 eta 60 euro aurreztu aldugu urtian. Termino honetan bakarrik, potentzian. Gero gainera, gure kontsumo eretan bebai aldaketak ematen baditzugu, aurrezpena ondixo behizen alda, bale? Horren, potentziakin jarraitzeko, aipatu moduan, gure kontagailu inteligentziak ematen duzku akzesua eta bertan ikusteko orduz ordu gure etxe bizitetan zehabilen gertatzen. Azutan esaten dugu, joe, estanbaia daukadanean etxietan, ez nago etxien eta kriston gastua daukot fakturetan, zer da bilpasetan. Sartzen gara gure kontagailura eta ikusten dugu orduz ordu zer da bien kontsuminuten gure etxietan. Orduen, Engo dotena da, sartu nire etxeko ereduakin. Orduan,
Sartzen basari hemen, da Iberdrola distribuzion, bai? Da, esan duguna, gure etxeko kontagailuak Iberdrola nazgiez, orden danok akzesua modu horretan egin biogu. Hemen daukotzue i-d.es. Hor sartzen basarie, agertuko jatzue hemen eolan eskinatxo baten, area kliente dolako zozer. Orduen hor, eman beharko geuke altan. Eta, bueno, eskatzen duzun altan emateko da, faktura baten aurrian, eskatuko duzta, kupsa, nire telefono zenbakia eta e-maila. Bueno, ezin badozu edo ez badozue kontrolatzen nolakoak, gu goien erretik, gero komentoko dugu, bulegoa zabaltzen dugula, laguntza ematen dugu bai, behar badozue informazio honetara akzediru edo gure dana. Orduan, bueno, gaur guk azaltzen dugu, baina gero laguntzeko presbe bai. Orduen hori, sartzen garen nien distribuidean, da, hau da, ekartzen duzkun pagina. Gauza pilo badauz, ikusten duzu moduan hemen eskuman, bueno, gauza pilo eta oso informazio bisuala eskaintzen da. Orduan, nire kontzumoa, ondiogan ez gara sartu baina, nire kontzumoa zenbat kontzumiruten duten en periodo baie, en periodo punta, en periodo llano, super detalle hauta. Eta potentziaren kasuan, bebai, hemen ipintzen duzta, ma o menos, modu grafiko baten, nire konsumoa zela joan diezen, orduan ipintzen da hemen. Ke potentzia necesito? Emate hotzaten momentuan, hau da, azkenengo 13 hilabeteetako datu bat. Datua edo holan ekartzen dau, bai. Eta hemen jartzen dauena da. Helen ipatu dozuna, zuk komentu duztasuna, bai. Hemen enkanbio jartzen dau. Periodo punta, dala izango litzakena, el periodo karo edo garestia ikusi dugun alen, bai emerkea eta estesos de potentzia. Orduan ipintzen dau. 2022ko urtarrian, nik zenbat potentzia erabili nagoen periodo punta, bai, eta holan baran. Eta linea honek, marra honek, azaltzen duzta nik zenbat potentzia daukoten kontratauta. Dala 3,4. Eta ikusten duzuen nire konsumo danak doetzela hortik bera. Horrek esan gure da unik ajusta baldotela. Eta probablemente gainera, ajustatzen dutenian, eta esan dutenian, aldot ajustau, justo eta esan, bale, pikorik altuenetara arte, hori dela behar izan dutena, eta jazta. Baina igual ni kontzientzia hartzen mot, esaten mot, seguramente egun horretan jarri nagoen batera. Porque honek diez, piko altuenak, da, elektrodomestiko gehien jarri nagoena batera. Seguramente jarri nagoela plantxia, lavadora, ez dakiz zer. Esaten mot, bueno, bantolatzen bana sobeto eta geisten bot punta bat gehiago, probablemente, hori, zandotzuetena, 60 euro aurrezteko aukera eukiko nauen. Bale? Hor dauketu da, gero, modu berdinen agertzen da estesos de potentzia batzutan, bueno, bamentik gorape badau, batzuk. Bai? Orduen, bueno, informazio hau dau accesible. Vale. Lehen zanien manuala, plomos, zauzenien los plomos, esaten zana, pasau eta saltau itxen zotu. Eta gaur egun inteligentia izan da, nik baserrian, askotan, zaukogu potentzia oso ajustau da, praktikamente ez dau saltatzen. Gu daukogu pikuak oso altu, egoten basara denbora bat, imagina, 10 minutu en potentzia más de lo que tienes, momentu hartan saltatzen dutzu. Ja ez da, hori, jartzen dut eta pun, automatikoa. Hor, ez dakitzen badan, baina denboratxo bat permitiruten dutzu. Eta gainera, igotzen dozu berriro, berriro gestegatzu, igotzen dozu berriro, eta berriro gotzu denboratxo bat hor jarraitzeko. Orduan, bai. Ja, hori da, eskerrik asko ekartzearen informazio hori, hori da, realidadia. Bai, hemen adibidez ikusiko da, hemen adibidez badau potentzia, urtengoa da. 2023ko urtarrian hemen badau sobrekostu bat, goitik doiana, eta nire ez du saltau besta etxian. Orduan ez da hori, ez da mekanikoa lehen zan moduan, zan dute moduan, ez plomuak zauzen pla, jaizten zan da jazta gaur egun, ez. Bai. Bai. Bai.
Ez dago bat bez, oza, lehen hori salta bitxen zotzun eta, bueno, behin komodua zan, ez? Salta bitxen zotzun, bueno, hori da, beti salta ukotzu, hori, bai. Ez, etxe bizitzetan ez, baina gure kontratua ditzen diez 2.0, diezela 10 kilovatiotik berako kontratuak. Etxe bizitza praktikamente danok. Negozioak, 15 da, 15-tetik bera. 15-tetik gora, igual enpresa txikiak, negozioak askotan tabernak eta abar, horrek bai dauki penalizazio bat, Horrek bai penalizatzen jaki, Baina, bueno, beste eredu badauki bai faktura antolatzeko, eta, bueno, beste hau gaur etxe bizitzetan bakarrik. Eta ez da, penalizatzen ez ezer. Bai. Horregatik, ajustau eukitzia hori da, Eba nik hemen mosteman hauen bik, ez dakit, lan esan. Nik egisa eredu ekartzotela, probatzu ikusteko, baina responsabilia banaz. 3tik bera be mosteman hauen 2,5-tetik edo, seguramente, bajatuko nauen piko oso bat, aurreztuko nauen 60 euro urtian, eta seguramente ez duten saldoko momentu baten bez. Hori da. Realidadia. Bai. Hone jaztutzagu kasu gehiago bingo, eta ingo dute introdukzio bat, oin sartuko garen ez energia terminuan, modu berdinen informazio pilo bat ekartze duzkula distribuerak. Hemen emate goten momentuan, ver mi detalle de consumo, hemen agertzen jat egunero, oza, beti be atzoko egunakin, bai? Hau hartuko da atzoko eguna, baina hemen aukeratu aldot, edozein egunetan, gure badot ikusi ze kontsumo eukin hauen. Holan, ez dakit noiz arte, ez dakit ze urtetar arte aldot begiratu, bai? Da hemen agertzen jatena da hori izan dut zuetena, ez? Nire etxe bizitetan zela nabil kontsumiruten. Askotan da, ostras, begiratzen dut, hau asko pasua oporretan, aurten udan egon da energia oso garesti, egon da oso garesti, eta jende asko torrea oporretatik, eta repente 80 euroko fakturak, eta jendeak esan dauda zera bilpasetan hemen. Osea, nire segon etxien da jota karu, urten jat, klaro, fan eta begiratu zelan dauketzen zu kontsumoak. Honek diez, stand-by deitzen jako, ez? Ez dagoenien etxien konsumo kostienteri gure gaiuak kontsumiruten dauz. Horren kontzientzia hartu behar dugu bai, gure etxiak zelan kontsumiruten dauen. Eta oso energia merketxu egon danean, ordaintzia 10 euro etxagu kostatzen, baina garestitu denien eta 80 euroko esfortzua suposatzen dauenien, jendeak eraman da hau eskuak burura. Akzesuak, honek inbate dutzu azkenian hori, konturatzia zelan daukogun etxietan kontsumoak. Bai, karo. Ja, baina azte burutan bai, seguramente. Azte burutan bai, seguramente. Handixa, klaro. Horregatik daukolako kostu txikina, zu ez dutzu afektatzen. Inkluso opetu urtete jatzu. Diezelako, hilabete baten diez, hogei egun pe bat ordaintzen eta gainontzekoa zazpe bi ordaintzen, zuri berdin jatzu. Ja, pixkat farragozua da ulertzeko, esan gurot. Nik adibidez, nik hartzen mot esaten dut. Pe bata, ez. Nik, imaginau, nire etxe bizitzan ez nau astegunetan, eta bajetan dut, jartzen dut bajuena, eta pe bia igoten dut gora. Bueno, zentzua dauke, bakarrik aste burutan konsumiru bie basu. Vale. Claro.
Bai, hola da. Horregatik, hau konpresioagatik, ez tozu apenas notauko, honek, holan jartzen da 27 euro, baina honek suposatzen dau 0,27 bider daukotzen, gure fakturetara bagoiez, eta detailera bagoia zelan fakturatzen dan, bai. Bai. Bai, klaro. Pentsau, honek, kasu honetan onuren juskula da, noi. Lehen bakarri izan P bat, eta ordaintzen gauen pilo bat, aste burutan ordaintzen zauen, gaur ordaintzen duzuna baino garezti hau. Ezin jozu ipini, baina, oin dela urte bete baino, hobetu urte dejatzu, gutxi usauz pagetan. Zentzu honetan aplikazio, normatiba berri honekin dano gara onura du. Danok. Gero ya konpainia bagoitzak itzen duzun trampak, hori da beste gauza bat, esaten gauzenakin Juan Bizarena identifikatzen. Zenbat kobratzen dutzuen zuen konpainia, klaro, bai. Orokorrian ez daula izaten. Orokorrian nekin bai izaten diaz nahiko zurrunak. Gero energian presioak ina beste kontu bat izaten da, hori hola da. Aurrera goiatz. Mao meno, ez da gizuek menekarri zuenak fakturetan, aipatu duguna jarraitzeko gai izen zarien, zalantzarik sortu dan. Gero de todas formas, bukaeran edo, gure badugu zeo zer ikusi edo, inkluso bulegora etorri, gure badugu zeo zer begiratu edo, inaldugu, Bale, horren aurrera goiatz. Zabaduko dugu 22an, zeharka osteta kalean dela goizaldek onduan. Gero jarri dugu argazkitxo bat hor ikusteko nogongo da bulegoa. Bale, orduan, oin joango gara energia terminora, bale? Zuen fakturetan aipatu moduan, beti agertuko gatzue potentzia, beste bat agertuko gatzue energia, bai, beste bat servizioz, oin energia. Orduan, kasu honetan bai da termino aldakorra, honek esan gure dauena da, guk energia ordainduko dugula kontsumirtuen dugunan arabera. Merkaturatzaile bakoitzak eukiko dau kilobatioko presio bat, eta gainera izen aldiez totalmente desberdinak, eta aplikatzeko modua totalmente desberdina. Hemen izen da normalien sorpresarik handixena eramaten dugun lekua. Bai, orduan. Potentziakin batera, sartu zen normatiban, Espainian, hemendik aurrera, 3 franja horaria eukiko dugula kilobatioaren presioa ordaintzeko. Hau da, merkatu elektrikoan, energia sortzen dugunean, iten da orduka, ez? Gabeko ordu batetan ze teknologia dago energia sortzen, horregatioko presio bat. Ordubietan beste bat, iruetan beste bat. Horren arabera, fakturakutuko jaku guri, bai? Hemen daukogu, lehen aipatu duzun, ruleta hau. Merkatu erregulatuan dauen jentia, lehen esan dugunan, último recurso, egongo diez ordaintzen, bebai modu honetan. Zer gertatzen da merkatu librean, gauzen, gainontzeko guztietan, bai? Hemen egongo zariela asko, seguramente merkatu librean. Merkatu librekoak diezen ez, eta como merkado libre enpresak inaldauienez, nahi dauen produktuak eta nahi dauen gauzak, jente askok ez dago errespetatzen hau, legala da, ez errespetatzia. Eta egiten dauena beste tarifa moto batzuk sortu, bai? Eta orduen, egongo zari zuek hemen ordaintzen, seguramente, termino baten, hau da, edozein ordutan, 24 ordutako edozein ordutan, kilobatioagatik presio bakarra. Beste batzuk egongo zari ordaintzen, egongo dukiko duzu 2 franja. Beste batzuk dukiko zuen tarifa delfin, eta beste batzuk tarifa hipopotamo, bai? De todo, un poco. Goienerren kasuan, zentzu horretan bai jarraitzen dugu berdin, eta beti iten duguna da, gure kasuan, guk erosten dugunez energia futuros, apura funtzionatako modu bat, baina jakiten dugu gure energia hemendik 3 hilabetetara ze presio eukiko dagoen. Orduan, beti joaten gara gure web orrialdian igotzen, eta beti egoten da accesible, bazkide guztia jakiten dabe, bai? Orduan, gu badakigu gaur aktualizagot, orduen gaurtik eta martxora arte, P bata egongo gara ordaintzen presio honetan, P2a presio honetan, eta P3a presio honetan, bale? Hemen jartzen dutzueten arabera. Orduen beti be, hau erreferentzia eukita, zuek ikusi aldo zuen, zuek fakturetan dauketzuen kilobatioa zenbat ordaintzen duzuen. Jakiteko askotan, merkiagoa da, nestan merkiagoa, ma o meno, bai? Hemen gauza gehiago komentatzeko, bai. Honekin, pasau zana bebai da, hau aplikau zanean, seguramente entzungo zabien zuen zan hobet telebiztan, ez?
Y ahora que tengo que poner la lavadora a las 3 de la mañana, oza, kriston revuelu hasi zan, kao, ordurik merkienak dieselako gabeko 12etatik 7 arte eta aste burutan, eta tal, bueno, kriston revuelua, kao, munduan ez dutzen modu berdinera aplikatzen, oza, jentia hasi zan, holan kontzumiruten, euren fakturetan, ez zaukienian aplikazio hau. Orduen, hau da, lehenengo eta konturatu bigarrena, zer daukogu kontratauta, gure kontzumua horren arabera iteko. Bai, orduen hori importantia da begiratzea. Eta gainontzeko da, bai. Eta honek gainera erueten gaitxu, kontzumo, eraginkor edo jasangarri batera. Osa, honen atzekaldien dauelako, azkenien, merkatu elektrikoan, depende nolan izten diezen ordukako energia sorkuntza presioak horren arabera iten dalako hau. Sin más, esan gurot. Kasu honetan, seguramente gasakin gabitzelako izten, kasu honetan bebai, eta, garestienetan, izaten da, ez? Orduan, horrez bagabitz kontzumir, gasakin energia esortzera. Horren arabera aplikatzen dalako, torregatik jarri zabilako gobernuak aplikazio hau. Punto. Hori be azkenen egunetik egunera asko bariatzen dalako eta hau bataz besteko batekin ataratzen dalako. Osa, egun bakoitza oso desberdina da. Zu, merkatu elektrikoan ikusten badugu zelan da bien sortzen energia, asteburu baten, edo astelen baten, edo aste azken baten ez daukolako zer ikusirik. Dalako kontsumoan araberako, da askotan enpresak markatzen da bielako hau. Sin más. Bai, izaten da. Normalian, garestienak izaten diez, erregai fosilekin izten diezelako ordu horrek energia sortzerako orduan merkatuan. Holan sortzen da. Hobeto goiatzen, eski egon gara urte eta hilabete batzuk, variazio askokuak, Osa, Ukrainian gerriak esplotazioa momentuan eta gasakin hasi zenien problemak, honek fruktu edo pilo bat, baina, sin más. Osa, legalki sartzen da, merkaturatzaile batek ez dauko eskuartzia, sin más, legea da. Txoin, a ver, bai, esan. Bai. Bai. Da, erosketa ereduagatik da. Osa, adibidez, Goienerreko kasuan, pixkat sartu bidea, merkatua pixkat ulertzen zelan funtzionatzen dauen, baina gu gure energia aseguratzeko erosketak enbiogu 3 hilabete lehen hau. Orduen, karo, guk aplikatzen dugu indela 3 hilabeteko presioak. Momentu honetan, gaur dauen presioakin konparatuta, eizen aldiezelako askoz garestia baina egon diez momentu batzutan, gaur, emuten dauela kriston pelotazua gertatu dana, ondela ez asko, eta gu algara egon aplikatzen, ondela, 3 hilabeteta erositako presioa eta askoz merkiagoa dana. Askotan fijetia bakarrik gaur zelan dauen presioa, igual zelan eskentzen dugun gu presioa eta gaurko eredua, konfundiblia izan alda, zu pentsa ontsi bertan gauzela, esan dozuna, heltzen meseta batera. Seguramente, datorren urrengo hilabetietan, danon presioak asko jeitsiko diez. Hori bai, gaur egoten bada beste pelotazo bat. Eta gazak berri egoten badau tope batera, probablemente, zuei, merkaturatzaile askotan, kilobatioa garestutuko jakio pilo bat, eta Goienerra izango da, merkaturatzaile merkienetarikoa. Futuro zen erosten dugun merkaturatzaileak.
Baina, ondiokan gauzelako, urteten oso boratila izen da egoera batetik. Horregatik da. Ez. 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 Hori bakarrik merkado regulado esan dutena. Arautuan hori da. Merkeena dalako. Bai, regulagoa. Hori da. Karo. Ez que hemen hau ulertu behar pixkat merkatu elektrikoa zelan funtzionatzen da. Idaria pa otro taller. Bai, dalako pixkat oso farragosua da. Espainiako merkatuan orduz ordu jartzegako kilowatioi presioa. Eta gaur esan dozuna. Egon gara referentzia baten, 0,5 izten gabitzela, baina ezke dain boratila, garelakoa independentiak, orokorrian kanpuen pasatzen da nahi, esan dozuna, araututako merkaturatzaileak, los de último recurso, ordaintzen daue. Ordu bakoitzian merkatuan izendan presioa, a priori gauza kondo badoiaz, da merkeena. Baina zehoserek errebentetan badau da, gehien ordaintzen dauenak. Ze momentu ordan aplikatzen dalako, Claro, ba... A ber, izen diez oso urte boratilak. Eta honek nahaztu gaitxu. Nahaztu gaitxu, ez ulertziak eta olako boratila eukitziak, egotia aldatzen merkaturatzea etetik bezala, normala da, gure dugulako joan, merkeenaren atzetik, baina horrek, gaur aldatu garenak, probablemente igual urte baten ez da izen erabakirik onena, ze hau, estabilizatzen dan momentuan izango da erabaki bat hartzeko momentua. Ai. Hori da, edo zela CHC, ez den? Antzera. Bai. A ber, hemen ulertu bidean bai da, aurten, pasaudan honetan, izendala apur bat, dan pintitza jako, ni fenomenu honei. Azkenian, merkaturatzaia undixak, monopoliuak, zerrin jau, azkenien eurak daukie sorkuntza eta merkaturatzea, eurak daukie, guztiz monopolizauta daukie sistemia, bera, orduen, kriston dirutzak dauz irabazten sorkuntzakin, oikuan gainetik, eta horrek emate hotzi aukera, presioak totalmente geizteko merkaturatzaien, orden zein jauiena da. Iberdrola da birabazten millones de euros alde batetik, eta bestetik zaten dau, jode, jartzen du prozediuak a 0,05, deitoten da una barrida eta etorte jat jendean aniri. Inalda bielako, eurak daukielako, eurak dieselako, 180 sortzaile, eta hau aplikau alda bielako, gainontzeko danok, ia ez dugu sortzen, eta hori sortzen dugula. Dieselako milioiak eta milioiak, eta badakigu ze panorama daukogun hemen. Gero ereduakin oso kontra jarrita gauz, krisi baten aurrien gauz, eta horrena kostiente izan bigara. Bai? Orduan, klaro, esaten dugu, bai, goien errez da merkena, baina eski goien errez da Iberdrola. Goien errek ez dauko Iberdrolak dauken... Ez. Norberak erabakitzen da. Claro, baina, gauzan dena moduan.
gauza denetan moduan, ez? Azkenian ulertu behar duguna da atzekaldian zer dauen. Eta gero norberak bere realitatea zein dan eta horretatik erabaki bat hartu. Argi da, norbera ez danian heltzen etxeko gastuari aurreiteko, ba, zauz momentoten erabaki bat hartu behar dozuna, ez? Eta ez dela prioridade. Bueno, bai. Bakoitzak erabakitzen dugu, klaro. Eta Goienerren egia da azkenengo urtean pasau danakin, kriston inpaktua jasan dugula, klaro, baina ulertu behar dana da bai honen atzekaldian zer dauen, ez? Estrategia bat dauela ondixena berriro sarian jauzi garela eta dano inpaktua duzkula, ez? Eta hau da, horregatik esaten dugu, nik uste dut urrengo hilabetietan ja gauzako hobetzen doiatzen enean, a priori txura hori daukena, jarriko garela, boindala urte bat eta erdiko, gutxi gora bera egoera baten, presioak askoz aksesibiliagoak izango diez, berrikioak izango diez, eta abar, baina ondiokan ez gauz egoera horretan. Horretara arte. Bale, horreago jatzez. Bai, ez da izordu dan, igual kaina puru bat sartu bitzet. Bale, zimaz, gehitu daubien beste termino bat dela bonus soziala finantziatzeko terminoa. Zimaz, faktura dan hoi aplikau duzkue, eta da, Espainian bonus soziala daukien pertsonek, danon artean ordaintzen dugu kostu hori. Eta orduan, danoi aplikatzen duzkue fakturetan, horrek dauko eguneko kostu bat, eta diesen eguneko, fakturatzen duzkuen eguneko aplikatzen jaku. Zimaz, sobre kostu txikitxo bada. Bai. Bale, gazaren doikuntza. Hemen azalduko dutena fenomeno moduan edo zer gertatu zen, bai? Pixka eta azaltzen zen, eta argitzen dugun, zer gertatu zen, bai? Hau ematen da 2022ko ekainaren 15ean. Hau, Espainian aplikatzen da orduan. Segatik. Beren aipatu duguna, ez? Kago, Espainian sortzen danean elektrizidadia, deitze jako, el mercado es marginalista, da, azkenean. Gu piztina bat badaukogu, ordena baten, azten gara sortzen elektrizidadia, bai? Lehenengo sartzen diez, berriztagarriak. Berriztagarriak, gero dauko bigarren fase baten sartzen diez kogenerazion, eta hirugarren baten sartzen da gaza. Gaza beti da, Espainian presioa izten dauena. Claro, errebentetan dauenien Ukrainiako gerrak, sobrekostu hori, hain hundixa da, merkado marginalista baten iten dana, azkena sartzen den teknologiak, pageta hotza berdin, berriztagarriak eta gazak balio dau berdin. Pixka eta saldu nazen, igual lehatu naz. Esan gure dut, berriztagarria sartzen badot 0 eurotan, eta gazak izten badau piztina hori, 200 eurotan, berriztagarrien sortzaileei gauz pagatzen 200 euro. Jaki ordaintzen euren presioagatik, hor ditzagako merkado marginalista, bai? Horregatik izaten dugu, que las grandes generadoras sean lucrau. Claro, eurak dazelako sortzen energia 0 euros, 5 euros, eta gaza dabielako izten azken presioa 700 euros, euren kriston sobrekostia eragiten dago, ez da? Orduen, karo, denbora hau gaza izten, kriston sobrekostiekin, orduen zaten dago Espainia. Bueno, jarriko dutzagu tope bat. Eta orduan, hemendik aurra elektrizidadiak ez dago balioko 150 euro baino gehiago. Orduen, gaza kudeatzen dabien enpresak, diesela berdinak, beti, esaten dago, hau da merkatu librea, zu etzara inobez niri esateko 150 euro ordaindu biztezula nire produktuagatik, orduan planto itenaz. Horren esaten dutza gobernuak, imposible da, ze, klaro, bestelan ezin dut energia sortu. Orduan, aplikatzen dana da, gazaren doikuntza, zer da hori? 150-etik, gazaren presioa izten dan franja guzti hori, askotan izen dela 500 euro, 700 euro, ordaintzen dugu danon artean, gure fakturetan. Bai? Eta hori da aplikatzen jakuna. Ekilikoa. Bale? Bai, Goiener daukotzu? Ez. Beste merkaturatza zela aplikatzen dauen hor du kontua. Bai. Hori gehi hori eta zenbat kobratzen dut zuen.
Bai, hau danok daukogu aplikauta, Bai, claro. Sin más, hori da. Claro, hor sartu binitzen. Hau aplikatzen da norberaren konsumoan arabera. Bale, hau, ontsen noia azaltzen zela aplikatzen da. Bai, aplikatzen da orduz ordu, hemen agertzen da, bueno, más o menos, bueno. Kontua da, horregatik esaten da, gero eta hobeto konsumiru, gero eta gutxiago ordaintzen dozu, hau da. Bai, hori da, orduan. Adibidez, Goienerrek bere momentuan, sortu zauen modu bat norberak, kontsumitzailea jakiteko gutxi gora bera, zelan orduz ordu kontsumiruten gauenean, ze koste zeukon gure kilobatiboak, ez? Porque lehen aipatu, fatengitzen diren energiara, gu basakigun, gorrian kontsumitzen bazauen 0,5 ordaintzen dozula, baina garo, gaza aplikatzen jakunean, desberdina da orduan. Telegram kanal bat sortu zen, eta web horri aldeme egunero aktualizatzen da, eta hemen agertzen dara, ez da, fateran, atzaldeko goizeko beratziretetik amaretara dela periodo baie, nire energia balio dau hau, eta hau azkenengo hau izango da gazagatik aplikauko duztina, eta agertzen da, exactamente ze presio dauken. Bueno, hau da, bai, orduz ordu aplikatzen dalako. Orduan, nik gero eta gutxio kontsumitzen badot, gero eta gutxio izango da ordaindu behar dutena. Gaur egun, gauzak lasaitu diesenien ordaintzen duguna oso gutxi da, hau da azkenengo faktura batena, 0,47, baina azkenengo 3 hilabetietan, egon diez faktura batzuk aiagetan, 80 euro, 100 euro, 150 euro. Claro, 2000 euroko fakturak daukon jendiak edo enpresak, ordaindu behar dauen portzentajia, brutala da. Eta orduan, jende asko bere momentuan reakzio asko sortu zen, pentsatzen zalako, hau zer da, Goierrera aplikatzen, ez, hau, berez Goierrerako honetik ez dago ezer ataratzen, erabiltzen gaituztegu gobernuari diru hau helarazteko. Eta hau a priori izan da, oingo egunetan, oingo hilabetetan, aplikau da, impactu handi xeuki dauen zeo zer, baino gutxi haura fango da. Hau a priori, berez uste maiatzera arte dauela aplikauta, eta gero eta gutxi haura joango da orduen, bueno, jakitia hor dauela, baino. Garestia badiez, klaro. Bai. Ez que gaur egun energiaren presioa askoz merkiagoa da. 150 bera gauzizten egun askotan. Orduen, sobrekoste hori ez badau ez da aplikatzen. Bakarri da, 150 eurotik gora, kilobatioa izten den momentuetan aplikatuko jakuta. Hori, gero eta gutxeo izaten bada, jazta. Bai. Desglosau nik uste merkaturatzaile bakarrak garela Goiener eta holan besteren bat. Desglosau da agertza jatzuna. Gainontzeko danetan ez tozu jakingo zer ordaintzen duzun bez. Agertuko jatzu hori gero bukaeran, como termino de gas doikuntza, zer donta jazta. Bai. Bale, aurrera. Bai, hemendiko zalantzarik edo? Listo. Parkatu? Hemen ez dutelako ekarri autokontzumoko faktura bat, baina, klaro, autokontzumoko faktura bat izatengo balitza, agertuko litzake beste kontzeptu batzuk dela, excedentes, cuanto de autoconsumido, etc. Baina, klaro, gaur ez dugu horren inguruan berbain gorduen ez dut ekarri. De todas formas, datorren hastian ere indajanen ningo daitzaldi bat autokontsumoan inguruan konkretua, Bueno, hortik sortu diezen beste produktu batzukin eta abar. Vale. Gero fakturak ekartzen duzkun beste informazio bat da, gure energiaren eratorria nungua dan, bai? Bueno, jakitia, genien, egoten magara merkaturatzaile batzutan, eguneko berriztagarrixa dela, hola agertuko jatukula, gero beti agertzen da, estatu mailako sorkuntza zer dan, eta guk kontsumitzen dugun energia hori, zer eratorri daukon, bai? Orden, bueno, presio eta tasalatago, pixkate interesantan bajatuko informazio hau, jakin fakturetan dauela, bale? Eta, bueno, hemen ikusten dozue, estatu mailan, ia 150 energia berriztagarrietatik sortzen dela, elektrikorako, Bai. Bale.
Eta, bukatzen joateko, beste kontzeptu bat diez, zergak eta zerbitzuak. Eta hemen be, ikusten dugu bastante eskabetxin. Kontua da, zergak, ordaintzen ditugu gure kontsumoan araberakoak, baina askotan dauko gure fakturan zerbitzu batzuk, sartzen duzkuela guk ez dugula kontratatzen diezela mantenimiento de contadores, mantenimiento por si se rompe no seke, beti zaten duguna, faktura elektrikoetan dauzen, kontagailuaz gain, dala bakarra ordaindu behar duguna, dauzen gainontzeko zerbitzu danak kendu. Ez dago balio, balio dugu esan. Gure etxeetako segurua kubritzen da hau danak. Orduan, hori izango litzakela, hori sobrekoste bat, bai. Hemen agertzen da igual ekaro eta adibide bat, servicios y otros conceptos agertzen da protección eléctrica hogar. Ja, eta hori segurenez, zure etxeko segurua kubritzen da hau, bai. Zagitzai pagaiten igual faktura baten seguruan zati hori, ja, bakatu nien kontratatua etxeko seguruan dago. Horrengantza, hotxen dutzu ez, esaten dutzu protección eléctrica, lehenengo lau hilabete, lehenengo bosti hilabete doan. Erbero akordo den izan... Bai. Bai, eta honekin ikusi diezena, ikusi duguna bebai da, norbaitek erabakitzen badau bere merkaturatzailez aldatzia, batzutan zerbitzu horrek gelditzen diezela martxan. Hau da, nik aldoteuki kontratua goien erren, eta Iberdrola egon jarraitzen niri hau aplikatzen. Orduan hori, zerbitzuen kontuekin, hori identifikatzen badugu kendu eta listo. Bale. Bale, onarte, más o menos, faktura. Ingo dugu... Bai, hori da pagatze jakona, bai, hau pagatze hotzegu hilabetero Iberdrolari, zerbitzuagatik, bai, hori da. Bai, ez da egite zalantzarik fakturei dago kixonez. Bai, aurrera goiaz. Bale, bonus sozialan kasuan. Komentatzia, hainbat irizpide beteta, pertsonok daukogula eskubidea, gobernuak eskaintzen dagoen bonus soziala elektrikoa eta termikoa jasoteko, eta horretako irizpide batzuk bete bidiezela. Bat tangibliena da, familia numerosak danak daukiela bermatuta bonus soziala, eta gainontzekoa jakiteko guri aplikatzen duzkun edo ez, izango dela guk daukogun sarreren edo gure egoera soziala, gizarte bazterketarako arriskuan dagoen kontsumitzaile horretan sartzen garen edo ez. Orduan, jakiteko, web orrialde batzuk dauz eskuragarri, sartzen dugula gure datu batzuk eta esaten duzkuna, edo, mismamente, izango litzake joatia a una comercializadora de recurso dana, en kasu honetan Iberdrola. Hemen arrasatzen daukogu eta, bertan esango duzkun, onuradunak izango ginaken edo ez. Orduan, onuraduna bagara, epenez ze kalte bera garen, 25-etik 40 arteko deskontuak goiko dugu gure fakturan. Eta bonu elektrikoa badaukogu, bonu termikoa jasoteko eskubidea daukogu. Orduan eukiko gauen deskontuak bai elektrikoan, bai termikoan. Sartu behar askoz gehiago, azkenean, kasu bakoitza oso desberdina da. Eta hori esan moduan, referentziasko merkaturatzaile baten, emate hotzua informazio guztia. Edo, hemen bai. Eta gainera hori aplikazio badauki, gudatuak sartuta, esaten duzkuna, bagaren edo ez garen. Bale. Eta hori, azkenengo pintzeladak, eta egiten dauena da pixka laburtu indogun aurkezpena, bai dela. Azkenen fakturan aurrezteko, egin behar duguna da, ordutegi bereiztuak aprobetxatu potentzian eta energia terminoan, egokitu potentziak, alperekako zerbitzuak ez daukogun kontratauta verifikau, eta kontsumitzaien danok daukogula eskubide batzuk, ez? Azkenen merkatu arautura pasatzeko gure faktura alik eta merkienak izateko, bonus sozialak eskatzeko, eta gero gure fakturekiko azkenen informazio bagardena jasotzeko. Eta, honekin hori bukatzen goaz, komentatzia askotan gure fokua jartzen dugula kontsumo elektrikuan, baina askotan termikoan joaten dela gure etxeko kontsumoan portzentajerik handixena. Askotan bero sistemetan izaten dela, eta hori oso importantia dela bai hau ajustauta eukitzia, eta birgaitzea, gaur egun diru laguntza pilo bat dauzela, gure etxeetako lehioak, eta behar dugunak aldatzeko, eta horren informazioak kasunetan goien erren ez gara sartzen beste termikoan, baina arrasaten zuradesan, arrasateko mankomunidadiak diru laguntzak kudeatzen ditu, laguntzen dago asesoritzak ematen dau, eta interesgarri dauela.
Eta jazta, honekin bukatzen dut, komentatzen, hori Goienerretik zabaltzen dugula bulegua arrasaten, hitzaldi, emanaldi desberdinak egiten egongo garela, bai gu ezagutarazteko eta bai guk egiten dugun zerbitzu desberdinak be jentien jakinarazteko, gaur hori argindartar ingo dugula, baina eskoriatzen egongo da pobrezia energetikoan hitzaldi konkretua, gero, erein da janen egingo dugula autokontsumoa eta energia komunitateen hitzaldi bat, eta hemen bai azalduko dugu ja, Goienerrek autokontsumoa daukien bazkidei ematen jakon zerbitzu eta gero martxoa, apiria bueltan, ataratzen dugula monedero virtual edolako zerbitzu bat, oso interesante izango dela bai autokontsumitzen dauzen jentiantzat, eta gero 22 egongo dela inaugurazioa, hemen inguruko baserritako produktuak eta jarriko dugu, ingo dugu azalpentxo bat, egongo gare hemengo langileak, eta hemendik aurrera arrasaten egongo garela. Eta listo, komentatzia dauela hemen aratz, lankidia, bere izango da Arrasateko bulegoan arreta emango dauen pertsona. Eta gure gauen bebai, gaur norbaite gure badau, ez da ditzordutxoren bat hartu, pixkat faktura edo rebisatzeko bebai, hori sentore garela bebai egutegiakin, horretarako bai. Eta gainontzian, hori zen, eskerrik asko. Eta hori zalantzak edo badauketzue, argitzen dugu. Goienerre, kooperatiba izan da, Goienerreko bazkide izateko 100 euroko ekarpena inbida, eta gero pasabaldugu ja kontratuak. Nahi beste kondizio batzukin, bai? 100 euroko ekarpena bazkide iteko. Ben Goienerretik joan da, ekarpen hori itzultzen da. Ez da a fondo perdido esaten dana da, bazkidetzarako. Hori da. Eta gero, kooperatiba izan da, urtien behin iten da batzar orokor bat, eta bertan eramaten die, sartu behar diezen erabakiak. Orokorren modu oso transparentian azaltzen da ze egoera dagoen, eta sobre todo, sorkuntzara bideratutako, azalpenak iten diez askotan, ez? Gaur egin dugu 10 urte, merkaturatzaile asko hasi da, sorkuntza esan beste, eta hemendik eta 10 urtetara arte, gure erronkari gondizena da, sorkuntza naunditzia. Gero eta buru jabe hauak izan, gero eta dependentzia gutxi daukogulako merkatuakin, eta horrekin be presioak, gero eta duinagoak lortzen dugulako izatia, ez? Mini hidraulika bat, Hernanin, gure jabetzan, Oñatiko Urjausien 10% Goienerrena da, eta gero gainontzeko dana dauko fotovoltaiko proiektuak, Euskal Herriko leku desberdinetan, danak tegiatuetan jarrita. Eta horrekin egiten duguna da sortu. Eta gero energia horrek hori guk erabili. Gu independiente gauz, momentuz ekiolan ez dugu eukiko parte hartzerik, eta, ez galderia konkretua gure badozuin, ber Goienerre eta ekiolak zehar eman daukogun? Seguramente. Goienerrek azkenengo hilabetietan bebaitoia emuten pensada bat, etorkizuna sorkuntzari dago kizunez, zelan helduko jakon. Pixkat gure soru etikoa eta tetxo ekologiko esaten dana bebai markatzeko nun dauen. Ulertzen dugulako sortu behar dela, baina ez edozein presiotan, ez edozein modutan, eta irizpide batzuk argi euki behar dugula eta gure dugula euki. Eta, suposatzu eta urtengo batzarro korera eramango dela, bazkidek hori ratifikatzeko. Eta horretakoa da, desde luego, lehenengo aukera ez dela izango huerto solarrak montatzia gure inguruetan. Hemen daukogun teiatu dana kontuan hartuta, zailaua izan arren be, bideak horrek izen bidezela. Kontzientzia ondixein bidala, gaur egun dauzen estalpiak aprobetxo behar dugula energia sortzeko. Besteak beste, bai. Galdetu eurei, ez dakit, esan gurot. Euren atzetik Petronor dau, edo Repsol dau, ez dakit. Seguramente, hobeto joango jaki eurekin, ez dakit. Hori galdera gure ez dugu guretako ez da.
Banatzailea ez, merkaturatzailea da, Ekiluz da, baina... Bai, merkaturatzailea. Baina, bueno, Ekiluzen atzekaldian, ezin da Petronor, o Repsol da? Repsol da. Bueno, a ber, horrekin ez da, nik desde luego, eta da, nire percepziotik ez nabilezaten goien moduan, beste eredua da. Osea, gaur eguna eukidogun ereduan oso desberdina eta bueno, gauzatxo batzuk eukiko ditu, bueno, revisabliak dizuna nire ikuspuntutik beste modu batzutan inaldi esenak, baina, bueno, planteatzen dauen eredua behintzat, herritarren eskuetan jartia da boteria. Ez da gutxi. Baina, bueno, guet, hori bazken doiatzen eredura da, lurrera eta, bueno, ez dakit, gaur egun zelai horretan behan animaliak dauz. Ez dakit, ez da izango bat bagoian ez daukolako teiatuak plaka jartzeko, ez? Baina, bueno, beti izaten dana, azkenian ez da nahikua. Osa, argi dau behar dugun kantidadiak sortzeko ez daukuguna lur nahikua bez. Orduan zer planteatzen dugu? Joan bigarrena beste eredu batera, enbioguna da gure kontsumoa gutxitu, baina ez horretaz hasten garen nien berbetan, jentia, igual txakoan beste guztetan. Orduan... Bueno, fakturak ikutu duzkoen nien, ez da? Bai. Nik uste dut, badatozela beste eredu batzuk eta beste iraultza batzuk eta energia kudeatzeko eta berriro herritarren jabetzakua izeteko ereduak. Adibidez, hori hemen pintzen dugu, komunitate energia komunitateak izango diez eredu bat. Osa, goien errez gain beste enpresa batzuk eta beste eragile batzuk beba dauz, komunitate energetikoak sortzen hortizier, baina, bueno, planteatzen dana da, herritarrak ahalduntzea euren energiaren kudeak eta arduratzeko. Horrek suposatzen du paradigma aldaketa bat anontzat, poliki-poliki. Eta, bueno, hori azalduko dugu goien errek izelan planteatzen dugun, eta gaur egun ja, 20 udalerritan edo gauz, urte baten Euskal Herrian, eta urten beste hainbeste. Orduen, jende pilo bat dau hortizier, adibidez Bergaran sortu da, Elgetan sortu da, hemen Elorrixon sortu da, horrek dana gure eskutik joan diez, eta oso prozesu polita da bitzi zaten. Udalekin batera, udaletxekin involukrauta prozesuetan, eta udaletxeko teiatu publikoak izten, herritarrek energia sortzeko. Osa, porque gero egia da, erdigune urbanuetan munduanak ez daukola akzesu bat teiatu batera energia hori sortzeko, ez? Orduan, bueno, da, poliki-poliki. Eta, bueno, hori azalduko dugu, ere indajanen, eta, bueno, gu egon etorterakoan nik uste dut arrasaten be, gutxinaka hasiko garela bai pixkat hemengo eragile, sarea sortzen, eta, bueno, berrazten den bai mugimendua arrasaten be bai, etakit. Ekiola hor dau, baina ez da ondiokan urten. Ondiokan ez da urten. Bueno. Ez dakit beste zalantzarik, handik zeu zer esan dozuen lehen edo? Listo? Izten dugu? Venga ba, eskerrik asko.